Kaixo, nire supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Gaurkoan gu, aita ama zaintzaileari buruz arituko natzaizu. Gu gure burua zaintzea ez da egoista izatea, alderantziz. Gure burua ondo zaindu behar dugu, aurra laguntzeko. Beraz, zeuki behar ditugu laguntzak eta espazioak gure barruarekin konektatzeko. 4 estrategia kontatuko izkizuen. Lehenengoa, deskanso txikiak, 3 minututxo edo, arnastu, musika suabia jarri. Bigarrena, laguntza sarea. Bikote balin baduzu, aiton amonak, profesionala, komunidadea, berdin du, baina behar da. Denbora norberantzako 10-20 minutu, ibili, irakurri, meditatu, idatzi, umoreare asko laguntzen dio eta indarra ematen dizu. Eta beste helduekin noski hitz egitea, elkarbanatzea karga emozionala kentzen du, eta ez gaizki sentitu horregatik, alrebes. Azken deia gaur, arratsaldeko 6 urriak 7 gaur, nire doako online tailerrean parte hartzeko. Zerbait aurreratu nahi baduzu, jarraituko dugu ikasten. Benga, gero arte!